Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Astebukaeran egon naiz formazio baten eta formatzaileak, bastante provokatzailea zen, baina eduki aldetik eta provokazioa erabiltzen zuen egiak esateko. Eta bakitzue gauza guzti horietatik gauza bat ze izan zen esan zuena. Bea etzen hemengoa, bea zen Ego Afrikakoa. Esan zuen gu Europako txuriak gaela sionista bezala. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Odan sionista puta batzu garela. Bai, pixkat ridikulizatu zuen, hemen Palestinaren alde dagoen, daudenak edo, gaudenak. Gaudenak edo? Zu normalen... Zer kontatu nahi diguzu, Kevin? A ver, hostia. Euskal testuingurutik kanpo asaltzian, gauza asko distortzen egin dia. Zu normalean hemen, eozein ambiente, gure inguruko ambientetan, batematik aldintzen bedu. A ber, zeina dauka Palestinako bandera balkoitan, ez? Eta zuk arro aldozu eskua jaso, ez? Osa, inungo arazoaik, ez? Baina formazio hau izan zen supremazismo zurian inguruko eta privilegio zuri eta hola, eta hor etzen hain erosoa izan jenteak esku altxatzea, batzuk altxatu zuten. Eta horren, zeina dauka Palestinako bandera balkoian, eta hor, jentea lotxatu eta hor. Lotxauta? Bai. Lotxauta horretik egontzalako horri... Bazakitelako etzan minuto zero. Ez. Pero ez dela txaloa jasotzeko, seguro galdera. Bai, hori. Bai, esan zuen, eta zatik etzaete posizionatu Kongoko genozidioen kontra. Eta zegartik Sudanekoa. Eta horren esan zuen, bagitu zergatik? Zuentzat zionistak, dia txuri txarrak. Eta zuek seinalatzen dituzunean txuri txarrak, pentsa dituzue zuek zaetela txuri honak. Ja. Horrexe. Horrein arte, horrexe. Hola, utziko dugu. Poliki joan goti zen. Eta? Zer dugu esateko hortaz? Hola, onartuko dugu, eta listo? Ez que zen formazioa oso gorputzetik bezala orduan, gauza bota egiten ziren eta gero reposatzen utzi behar zen gorputzetan eta horrela. Ego Afrikatik etorri zen, amari orduko egalaldi bat hartuta. Hemen bizi da igual, nik uste dut. Bai, hemen bizi da. Oste batzu partitu. Bai, hori da. Uste dut bizi dela hostiak repartitzen, zatik horrelako formazio ematen ditu, eta ez dakit hortik bizi da, baina izan daiteke horrelako asko ematen ditu, eta hau, bizi izan da, hor, arterra da, Nafarroan dagoen Artida izeneko herri baten dagoen etxebizitza kooperatiba proiektua, hor bizi izan da, lakabe inguruan eta ibilida formazioak amuten eta hola, eta horrengoa Eibarren izan zen, bakarrik diferentzia izan zen, horrengoan doan zela. Horregatik. Presentzia. Bai, nahi supremazista zuria eta xurra. Pobrea ez. Zuri xurrak. Kopa irabazioetena bezala, ez? Batzuk kopa irabazioeta, ez? Batzuk bai. Organizazio hartzatea dena txuriak. Ez? Baten bat o bat. Obi, oiru. Bi, bueno. Endeatu zara, ez? Bai. Zure herrian ez dute pantalla arraldea jarri? Ez dakit, gauza horietaz enez kontua enez enteatzen. Ne ustez ez, jarriko galuten ni ustotu enteko nintzela, ez? Ez dakit oinatik jarri zuen. Zumarran bai. Zumarran bai, ez? Zumarran bai. Borbor plaza. Borbor bihotzak, Borbor estarriak. Nipetzen plazan izena Morbor zala. Bai, hori bai. Neko Mordor. Izango zen bai. Eta zu kirolean aditu bezala, ze irakurketa egiten duzu? Futbolistikoa edo hortik gaindikoa. Ez dakit. Nezuna. Zuza aditua, oina salto induzu kiroletik ni politikara. Asko postu nintzen. Bai. Negarren zenun? Ez. Baina, erdi unkituta bai, ni izateko partido bat, eta zakizer, eta bai.
Bai, umekin. Umekin ikusi zenuen? Bai, lehenengo plazan eta gero bukaera etxian. Osa, umekin ikusten duzu Son Goku eta Reala? Bi aukera bazijo zen, bai, kuadriakoek deitu, bueno, gelitu ginen hor, bai, poteotxo bat ingo dugu, afaria, bai, plan desentikoa, baina seme-alabek esan zidaten, ostia, zurekin ikusi nahi dugu eta ezin ez esan, guztiz ilusionatuak, besteak sozidadean zauden bitartean, nik 1 metro parekin plazan. Baina ondo zen. Horren, ikuste dituzu, marrazki bizun, sexistak umekin eta Son Goku. Son Goku, eta Doraemon. Doraemon ez dakit, bai. Doraemon sexista eta beste zer, bai. Bullying... Bai, izta asko dauzka horrek. Eta gero, kirol probak ez partida. Gizon probak ikuste dituzu. Gizon proba txuriak, supermazistak. Gizon proba eta emakume proba. Txuri urdina, gainera. Ja, hori da. Baina, zuze. Eta zuze, Gipuzkoar bezala ze. Eta monarkikoak, Hemen askotan hitzein dugu... Bizkaitarrak zatela. Oinate horren Gipuzkoartasunan inguruan hitzein dugu, eta bizkaitarrak ez gara ni de palo. Orduan? Zer dago oinaten kirol aldetik? Bueno, milaka furgonetero ultratrailak egitea. Bai, hori bai. Furgazia eta hori bai. Hori badago. Bai, kirolaria mendian. Espezie baitzeia? Kirolari ezagunik baldo hor? Oino, korrikalari famatu bat egin da, Malen Osa izenekoa. Bai. Eta ze egiten du, korrika. Nun, mendian. Denbora baterak utzi omen du ez? Zaki lesioak bultzatuta, ozen bultzatuta. Baitu, osea, email kilometriko hori biali digun, gero komentatuko dugu, lagunak. Email ze, kilometriko. Hor, hortan aipatzen zuen itzaldi bat, lagun baten itzaldia zela, noa zen? Kirolaria mendian, espezien baitzaia? Hori da, kirolaria mendiak espezien baitzaia. Eta trail hauek berri guztiek, ze eragina dakate mendian eta Euskal Herria nahiko top ez egon. Espainiako estatu Katalunia eta Euskal Herria nahiko top. Mendizalea, helako. Ikusen nuen nola gainetik, liburuak irakurtzen dira diagonalean. Bideoak saltaka ez. Eta momentu batean agertzen zen, Espainiako estatuan egiten diren trail hostia hauek, zenbat egiten dian eremu babestuetan. Eta hor Katalunia teatzen zen grafikatik eta Euskal Herria aztuet irugarren edo gola. Bezke, korrika egitea, bereik esaten badiezu, sufritzen eta hola, ez? Galdetzen badizu, baina gero hor zaudenean alako paraje batean gauza erra da eta hori eskotan esatute, hori biltzen dien flipagoa. Ze embarazu eta bitxoriri embarazu egiteagatik, ez? Bitxori, lurrari... Bidezidor txiki bat zuk zabaltzagatik. Zaborra... Zizareak. Inor ez da gauratzen zizarekin. Txintxarekin, hartzekin, otxoekin eta zizareak ze. Hartzak eta otxoak gure mendietan, bueno... Empatia aldetik, ez? Ez dira izan oso, ez? Ez katzerien ez daukate begirik, ez daukate... Okerra badia amebak, inkluso horren sinonimo biakatu diela. Zerren sinonimo? Empatia ez arena, ez? Amebak? Zatek ameba. Ameba, iren bezala, ja, onartuta dago, ez? Nik ez dakit? Zer zaber esan? Ameba. Izaki zuri o izaki lau edo la... Osa, erabiliten da, jenteara izateko? Bai. Sildai, ameba. Bai? Empatia gutxiko persona bezala? Sildai justo ez, bagian kontrakoa. Ez deken ez esaten, pues ameba samarra izela. Bai? Claro. Ostia, justo formazioan bere esan zuten, jente txuriak daukagula simpatia asko. Simpatia, baina empatia gutxe. Orduan, ikuspuntu beltzetik kausa askorekiko interesa, baina gero empatia gutxi. Bueno, jente beltzarekin eta zuriak ez dienekin simpatia asko daukagula. Eta empatia gutxi. Simpatia asko, empatia gutxi. Orduan, zentzu hortan, begirada beltzetik gu gara amebak. Hostia. Bueno, ondo erabili badut, orain ameba kontzeptu hau barrian. Pentsatzen nahi naiz, Zu pentsatu. Baina ez da pentsatu gara, utzi egin behar da gorputzera jaisten. Ja. Gorputzera jaisten. Gero azkenean hor egiten dugun ariketa hortaz egiten dugu, ez? Egiten dugu sabeletik, baina gero buruan bilatzen dugu argudioren bat hori zehatzeko. Ez da, bueno, tipa horrek tripatik eta gorroto pizkatik ere... Nik uste daneti daukala, ja, prozesatuta. Inkluso empatia bai gurekiko. Osea, ja, inbeste lan du. Empatia, simpatia. Empatia nola da?
Zer da nola? Zer den? Bai, empatia, bai. Empatia berdinketa. Empatia da nolait, ez da beste ikustea bere horretan, no? Bestearen tokian jarri alizatea, baina ez pentsamendutik, baizik eta beste humanizatzea bezala. Eta simpatia da gauza kordial formal bat bezala, ez? Ja, majo izatea. Erregea irutu baltzaizula simpatikoa, bueno, lengu erregia. Bai. Lengo erregena norena. Gure erregea. Claro, es que bi aldiz monarkikoa dena, bete naturaltasunez aipatu duen, Real Sociedad, erabazi duen Real Copa. Ez horrengo erregea, ez simpatiari lengoa, simpatikoa zan. Ja. Lengoak? Bai. Lengo espainolen erregea? Bai, eta zeukan empatia beste erregi batzuekiko, ez? Nik aukeran bestean nahiago. Simpatia aldetik. Simpatia aldetik, bueno, ezakitzen izantek, bai. A ver, Espainia ordezkatu behar badu norbaitek? Pues putero iztari bat izatea, adibidez, azteko, ustela. Ez dut esaten bestea ez denik, baina agien ez diomaten ez da hori izateko. Barre, kopa poltsikora. Bai, Herrira, etxera. Euskal Herrira. Atletikek biali dutxio bat, zorion du zuen errege taldea, eta Euskal Herria ekarri duzuelako kopa. Hori da. Hor, zer gertatzen da? Baina ekintza antifasista bezalare hartu daiteke, ez? Zer, irabaztea? Aitor Zabaletaren omenez, ez? Ja. Eta gero hor zer gertatzen da, hor Espainiako himno jartze dutela eta txistu egiten dutela, ez? Batzuek. Baina gero, Real Sociedad izena monarkia teator. Bai. Eta gero Espainiako kopan parte hartzen dute, bai. Eta baina gero txistu egin Espainiako himno hori. Bai. Hori da jugada? Bueno, gu txuri sionistak izatea bezain... Bai. Hostia, eston korapillo da, Kontrasana gara... Baina, kontrasan oie, belen biziko segunduan ja joten dira. Bueno. Eta segunduan. Bai. Akaba kontrasan. Bai, eta konkretu... Horiek ere gorputzera gesterakoan partidaren hemendik urte betera hasiko da jendea, hostia, ikendun ba hori, baina bitartean... Ja. Eta bat ez behar mazazpigarren segunduan joaten dira, ez? Hori da. Lehenengo gola sartu zuleko realak. Ondo enteatutan atorra. Amalau izan zan uste, eta amalau garren segundua, baina, bueno, barkatuta zan. Vale, orduan. Ikusi zen duen zeu, zarautzen niongo zan, ambientia. Zarautzen niongo zan, Zumaian ez dakit. Zumaian niongo zan, festeak eta... Niko basula nengoen. Nira botxa erreskuratzen. Zeko basula mota? Hostia, gia. Espeleo? Ostiralean argiako guztiak eramaten ditugu Zumaira buelta bat ematera. Da batzutan, pues, azken izotzak, kalte egiten dut ez dizu guztien, larun batean bateatzen. Horregat izura hotxa, izotzak eran zendi, bueno. Izotz asko. Izotz asko. Bai. Zumaiko jende beroakin, Zumaiko argiako jende beroakin. Osa, orain dela 3 egun gertatu zen, eta oraindik ere zantzu dituzu. 3 egun edo bi. Zuretako bi ez. Depende noiz hasi da buka. Ja. Ezin etorri? Marriate dugu. Horren den, parranda jotak, Ez idatzuen abixatu, hoi lehen gauza. Eta bigarren gauza, abixatu ezko, segurante nintzen joango, zadinokan larun batean beste movida txuri hori. Movida txuri hori, Baina. Zapatu goiza? Zapatu guztia eta igande goiza. Guztion. Bai, oso potentea. Inoiz ez dutolako formazio... De kolonitatea? Eta lo formaziokideekin edo etxera joan da? Ez etxera joan da. Jante asko, 40 pertsona hola. Ia guztia emakumeak, 4 gizon. Eta hola. Nola da hori? Zerba? Zer dan? Bai, zerba. Hori zergatik? Ez dakit, hori etzen... Horren ingurun etzen itzein adibidez, ez dakit. Dekolonitatea eta gorputza sartzen goiburuan. Ez, goiburu esan Ubuntu. Ubuntu, zan goiburua. Ubuntu Linux bezala. Ubuntu Linux hori da, Ubuntu. Ja, zerbait, hori da, bada zerbait, ez, hortik. Hoi seguramente apropiose kultura. Bai, apropiose kultura dela baten, bai. Naz horitzen esan nahiarekin, badakite, bai. Ni dakit Ubuntu zer den, bueno, nekien, ni astutan nago, baina argian agertu zelako elkarrizketa bat. Ez da gizan tipa onerio ez, hau da, non-tokoso izeneko tipa bat, ez da berari elkarrizketa zen ez, baina Ubuntu inguruko elkarrizketa argian oindala urte batzuk agertu zen. Eta irakurri nuen, eta zen, ostra, oso interesantea. Da, kontzeptu bat, eske justo Ubuntu zen titula, baina ez genuen, ez zuen aipatu behin bez Ubuntu. Baina ez duela kontzeptu bat zeinetan ulertzen du gizakia ez individu bezala, baizik eta komunidadean horrelako zerbait. Bai, ez da, horrelako zerbait. Eta, karo, mundu hortan egiten du bat, mundu
Software askearen munduarekin. Ja, bueno, bai, ez dakit. Oie, ere bazaude Zumaian, ez? Bidali zuten ordezkaritza bat, Zumaiko festetara, software askaren aldeko militanteek. Software askaren aldeko militanteek, teketen, bat ikusi hor zauden batzuk, bai. Bai, pasaron jende ilustre. Jon Maia saiatu ginen bigarren urtez konbentzitzen, ondela 2 urte txapa. Irratira etortzeko? Ez, argiako kide egitea. Ondela 2 urteko barrandan. Pasta jartzea, dirua jartzea, argiaren alde. Hombre, Euskal Herriaren aldetan. Ondela 2 urte esan zigun baiet, gaueko 3 olautan, ez du egin 2 urte hauetan, eta orduan, pues, 2 urte pasata. Tropelean, banaka tropelean, edo nola izan zen, berari. Ba, ordezkaritzari gogorren abidalita. Baina ez dakinek arrakastan dirik izan duen. Ikusiko du, mango dio aste arte. Buen dia. En fin. Ba... Txiokatu du, zeo zei Jon Maiak? Bueno, atletikekoa, ez? Oso. Ez dut ikusi ezer, baina Euskal Herria aipatu dezunez eta... Atletikeko bertsolaria da. Ja. Pero, fitxajeri baldin badago bertsolaritza munduan futbolean. Ja, ostia, pues begiratu bardet. A ber, sare sozialetan zuzer esan duen. Interesatzen zaizu, Bai. Bai, zatik. Morbillo hori badaukat. Bai, asmatu dezakezu, ja... Bai, baina, a ber, ze, bueno, a ber... Utibera. Zu jente txuria jarraitzen duzu, ez? Bai. Bueno, hau txuria pixkat beltza bada, ez Fermin bezala. Ja, ezatik, ja, etorkinen asuntu, oza, migrazio... Dena kolorean iztasuna... Ja. Hortza dar bada. Zare sozialetan, gehiak izatea da, baina Twitterren taula ikusi duan bakarra, euskarazko mezu gehienak, futboleoren arira, kopan arira, dena ziren, Bai, Euskal Herria gora. Hori da, eta zabaleta pizka, derraleko balemazian, atletik eguak edo besteak, tipo, base ondo euskaldunak, irabazi zana eta hori dena, eta ardera saldiz, hori ja, gorrotoren kutsa irekitzen zan, tarduan, pues, Minetik, ze? Bueno, hori, baina atletikeko jendea, o ze jende? Pues, hombre, claro, imaginatu dut, realekoa ez dana, Madrilgoak eta hori zezenik ez, Euskal Herriari begira naiz. Baina gorrotoa zuekiko, osea, atletikekoak beren burua jarrika irakurri ditut, nik sare sozialetan asko ez. Beraiek zuek. Gauza gaizki egiten izatela eta gu aldiz ondo. Bueno, vale. Eta gero hortik filosofia, poropon, gorrota baina gehiago auto-gorroto zehorrekin. Bueno, azkenean, zu ondo ni gaizki, ni ondo zu gaizki, da supersakona. Non eta futbola erabat koherentea den ere hortan, ez? Kontrasonik ez dakana. Eta, bueno, aztu baino lehen, ez? Aipatu berko du beste zordiogolako zerbait aipatzea, Euskal Herriaren, berandu diren historian, inoiz, jaso dugun, Zorion mezu. Totxo reseñarik handiena, ez? Zorion mezu bezala hartu daiteke. Bai. Mamiz beteta dago, ez? Bai, mami. Por cierto, mami aipatzen ere gaela. Bezarka handi bat izarri. Bai, hori, gure mami hori da. Mami txula. Da gure mamia eta aurkoan esan zuen mami asko zeukala hemen konpartitzeko bai. Gainera gontzara. Esperientzien. Bai, gaina honintzen. Zuzara bakarra, ikutu duzuna erditik eta zitzaion hori. Bai. Gaina oso izan zen, Ibrahim gen elkartu eta ja segidan eman zidaten umea. Gaina, eta nire goituta hola gentian nahi hola elkartu eta venga. Batu, nahi zu jaio berri bat eta ez da gineta. Ikutu. Bai, a ver. Zu bagitzu ni pedofiloa nizela, hori lehen gauza. Hori azaldu zen don. Bai, hori salduta. Idatzi ziguten eta guzti horren arira. Bai, hemen egurra aldean eta jaso izan dugu, ez? Bueno. Eman ere, bai. Bai. Endukan intentziorik beha bizitatzeko, baina lanean ebiela izan zen. Lanean behan baserri ondotik pasatu ginen. Ara? Baserri deitu genioke horreri. Txaleterri? Abertxaletari, bai. Abertxaleta. Bai. Eta hor bazkaltzen ebien ondoko hor parrokiatxoa dago, eta hor bazkaltzen taldearekin, eta deitu inzidan, ikusi inzidan, eta joan nintzen momentu baten, eman zidan erateko, nola gauza hori kolakoa bezala, baina bestea. Neskuik bat. Eman zidan, izarrek, esnearekin, ez bere esnea, behi batena, behi baten esnea. Bere behi batena?
Hori, ja izango zan, Baserri txalet hortan ez dauka ganauik eta hola ezer. Bera jetzita, bera jetzita. Ez dut ikusten izar hortan handik. Igual bikotek idea, ez dakit ez zautzen. Ez, bikotek idea. Ta, ondo, orduan, oso horiz degon. Bai, tipa, oso ondo nago, ez dakiz, eta, bia, Leicester fango naiz, berandu egira, tipa hola, ja hola. Ni pentsen ondoen, hilabete batzuk, ja, Leicester fango naiz. Ja, bandan be, Leicester hasiko naiz, bai, oso ondo, ez dakiz, ez dakizena, kao, eta, gero, umia, aitak ingatu bida, eta ume jaio herri bat lau ordu aldago nama barik, zela dia, asunto. Logistika zela dia. Biberoia titipuntin arteko... Lehenengoetara, eta gero biberoi bidezemun. Hola, ez? Egin alda, baina gero ja hartzen du nola ez. Pero, claro. Urautxak. Hemen bi aditu dazkazu galdetu nahi desuna. Ja, bai. Boa, aztu zait, txabal. Galdetzen digate eta... Ba, nik ahantzi dut. Naita edo nahi gabe baina antzi. Bai, basta, umea formala da. A ver, zer da umea? Jasi izate etiketa jartzen umeari, formala eta ez formala. Ez da jarri behar? Ez. Txintxoa. Zer di, aurriritziak? Txintxoa, bai. Ja, formala eta ez formala ez. Esan nahi du ume bat formala izatea, jaio horritan. Bueno, lehen da biziko etiketa jarriko zigaten zen mutil formala. Bai. Ja, izena eta nahi, imaginatu. Izenak ez du izan egiten. Hostia, mierda. Markatzen du asko. Hori iregia da. Baina orduan oso gizkia zida, izar, ez? Bueno. Kausa, nik ez dut etiketa egarri. Hombre, hau dut beak esan dago gauza nien ez azten horre etiketa jarteen gratis jentia. Hau izarreatik ikasi duten gauzak, eta ni sinistu ino, baina, klaro, igual duden aldea jarri izarren kontu bai, ez? Claro, txintxo, bai. Alegi, hausten diola lotan, ez? Horregatia, txintxo. Bai. Eta hau zan? Australiara joan behar dugulako, ia da, claro. Australiatik pasatu horretik izarren esnea. Ba... Dorleta batek idatzi dugu, zojatorra tipa. Rekurri duzue? Bai. Osondo. Ba... Oindela urte terdi atera den pertsona bat Gasteiztik. Eta bizikletan bideatzen ondela ordutik. Pertsona? Bera, Bolivia, Argentina, Chile, Zelanda berria, oain Australia urte bete, gero handik ekialdeko Timorrera, eta ondoren Indonesia. Bale, turista da orduan. Nire ustez, esan nion, erantzun nion apurra, esan, ernez eroitzen beste birekin, baina top iruan sartu zaela, bizizalen top iruan, zuzenian, ez da kasaran zari. Ze, karo, bakarri parrafoa irakurrita ja galdera batzuk, sortzen zaizkizu, ez? Bai. Jake, bueno, Ego Afrikako zure... Hostia, ez dut esan nahi beri izena, porque ez que izango dut. Non tokoso. Non tokoso, que... Segurazki parrafonen inguruan ere zerbait esateko horik izango luke. Bai, a ber, ez que non tokosen perspektibatik hor daude gauza guk ez dituguna ikusten. Claro, bideiatzeko privilegioak eta gauza hauek, ez? Bai. Baina, bueno, lehen deziko parrafotik ez dugu gurra emango. Zendundarra da, tipa? Gasteiz. Bai, oso txarra izan bat zuen, bera. Baina, bueno, bizikletan ibiltzen dago entzuten, orduan ondo dago... Hori da bere aldeko horrena. Agian da bakarra. Ez? Ez, eta gero nahi duela sozialismoan aldea den dagoela. Bai. Eta sozialismoa bizikletan bakarrik dela posible. Claro, belak esaten du, zergatik bizikletan gehienetan, sozialismoa bizikleta batean, bateria elektrikorik gabean etorriko dela, da bestela etorriko sozialismoa ez bada bizikleta batean. Bai. Eta baina abiadurak ere laguntzen duelako mundua bakizu. Bai, patxadaz, slow. Claro, hori puntu hippie hori esantzitsua da. Slow tourism. Bai, slow tourism, baina turismo. Ja, eso es. I know you mean, man. Ez? Eskurrimeixo. Claro, kontu maiko festetan norbaitek esan zuen, claro, es que gu turismoaren inguru liburu bat atera dugu. Claro, es que... Bueno, atera du Tornerrek. Ondo Torner! A ver, ¿acaso producto buru? A ver, zer. Más buru que producto? Ya te digo, ya. Zer iritziako turismoan inguruan? Ez dugat iritzi jantzerik. Ja, dakuzu iritzi, baina erantzia. Bueno, baina saldu liburua. Hostia, ataka batean jartzen nahi naiz, Astu zeitiporen izena eta guzti. Asier? Basur, baina... Kide baten nahi, da, gainera. Hori, basur... Ez da Asier? Asier basurto. Basur senior. Asier. Bai. Turismoa, desazkundera, bidaia. Bai. Eta tipo turismoan alde, ez? Turismo mota baten alde. Hori da. Esan daiteke baietz. Horan, esan gezake turismoan aldea huela, tipo.
Claro, pizkatea txibildukoa denez, ezin da kontra egon. Egon da aldez, ezerren alde kontra ez. Bai, 20 berriz esaten du, hau ez dela turismoan kontrako hori 20 berriz. Hori oinarria hori da. Hau ez da turismoan kontra. Hori aspalditik, ez, bizilagunekin, eta jende guztionek hori askotan aipatzen dute. Ez, turismoan kontra gotea... Bai, azkenen zu... Zaila, ez? Osa, pintada baterako guapoa da. Bai, hori da. Oso guapoa dira, pintada hori. Bai. Turisten aurkako pintada katxando dira. Oain, gero ja Suizarenean turista, pues ja hor, ez? Bai. Pizka grazia galtzen du, ordan ezin zara erabat kontra hon. Ordan xierrek esan duen ez da dela hori, ez da pizkat eredua, ez? Eta ze dabilen gertatzen turismoa eta beste gure bizitzaren beste hainbat adierazpenekin, ez? Adibidez etxe bizitza, ez? Edo adibidez soziolinguistika kontuak. Hori da, euskararen aipatzen du bai. Bai. Pasarte batian. Edo adibidez... Osea, lehitu ezu ja? Oso, justo hori lehitzen entorren izona. Mama, behitu, argi ez du irakurtzen. Ja, badaukazu liburua, Izar zen, ez zuna irakurtzen, Agia da. Nintzen irakurtzen zuen. Baina ordaintzen ez duna, bai. Hori da, papela galdatuta. Bai, torre zer? Eta erosin dezu, edo zer, edo norbaitek utzi dizu eman, edo... Negurasoa da, diga arpeun, eta ni naiz justo, negurasoen semia. Galdetu edo zen gauza, nik zu baino beto, aixi galdetu nahi. Seguro. Ez nik erantzuna baina nun, esaten omen du, nonbaitera jutekotan, gutxienez hilabete, bai. Eta norbait egon biatuta. Ez dakit berak esaten duen, baina agian liburu horren interpretazio oso librean, zenbait festetan atea zen hori zela, pues mira. Vale, hori da. Ja erdi justifikatu. Ja, kontzientzia garbi. Osa, bilatu norbait bestaldean, kontrapartea, gero jurme, gero ez jugun azte bete. Bestela, karo. Claro, eskaraino fan, eta azte bete bakarrik. Bai, orduan, gehiago geratu turistago izan, baina norbait egon biatuta. Ja. Hori da, bota zutena. Ez dakite dorleta onbiatu norbaitek, baina hor da bere bizikletan aurreratatzera. Aurreratatzera Australian. Eta Australian deskubritu ditu podcastak, eta tartean hain da superfan berandu eta oroimen histerikoa. Beraz? Bai. Hombre, ez dio igual gonbidatu inork pertsonalki eta partikularki, baizik eta igual gonbidatu dio estrukturalki sistema baten egiturak eta beak hor daukan posizioak, ez? Claro, sistema. Bere supremazismo zuritik. Claro. Zein gozdun, ez? Hombre, a ver, es que... Bai. Iba, Montokoso esan... Sistemaren deia sentitzen duzunean... A ver, Montokoso esan duen beste gauza da, hau testuinguru zaterako dut, oza, que... Hau indan Montokoso, ja aldatzen nahi da, Montokoso. Hostia, mierda. Gero eta ez izen hobea, badaka. Esaten zuen beste gauza da, hau testuinguruz kanpo, esango dut. Hori testuinguraketa da. Testuinguruz kanpo esango dula esatea, ja testuinguraketa da. A ber, jendarra zerizatuak itxi ditzala... A ber, kauen digutzi gozu bukatzen... Belarriak. Sí, por cierto, ez zuen arrazializatu termino, ez zuen erabiltzen. Bai, garaude pixkat atzeatuta. Zentzu hortan. Eta zera hori. Gure kontzientzia maila dalako bastante... A ber, ez zuen horren kontra egin, baina bipok jendea esaten zuen. Bueno. Bipok, zezen horrek. Hori zalda losako bat. Zera, bipok, osea, bipok... Da LGTBI plus bezala? Bai. Siglak. Zer. B da black. I indigenous. Bai. Eta POC people of color. Eta bipok... People of color. People of color. Bai, people of color erabiltzen zuen. Bai. Zirkula itxi da, hori izan txarren alen. Ja, ez da git, bai. Osea, blackak. Eta indigenak, eta gara parte... People of color. Beste danak, ez? Bai, hori da, bai. Eta zergatik beltzen supremazismo hori izenean. A ber, bakoitzak bain rekorrido ezberdina modan dauka, eta orduan bakoitzen historia diferente da, eta horregatik daude bloke ezberdinak. Claro, hortik aurrera ja... Eta marroi jendea, hori da gehiengoa. Marroi jendea uste dut poken barruan sartuko litzatekela. Bai, noski, people of color, ni udan be, bai. Indigena zean barruan ere sartuko dira batzuk. Claro, eske bidia kolorei referentziak eta beste indigena. Claro, eske, a ver, realidade oso komplexua eta orduan sigla gutxi batzuekin oso zaila... Baina bai ez dakit hori, klaro, ez dakit nundi atorren termin hori. Baina hori erabiltzen zuen. Bai, hori izaten zuen, bai. Hori movida horri guztiak estatu ez dakit zuen. Bai, beraien kontrako represio sistematikoa. Bueno, donalere, seguro, biru gizon txuri hauen ekarpena eskertuko dutela. Bai, hori da, bai. Hori da, guk esango du zela dien gauzak, a ver.
feminismo pizkate desartu. Bai, afrofeminak. Zentzu hortan, hau enuen espero, baina erosoago izan zen. Bueno, ni bintzat erosoago sentitu nintzen. Feminismo buruz izketan? Ez, gizon bezala, emakume bezala baino. Formazioan. Emakume bezala baino. Emakume zuriekin gehiago sartu zen, gizonekin baino. Eta zentzu hortan, nik... Orduan etorriko zan tipa bera, feminismo beltzetik, edo... Claro, arrazelizatua esaten zen niri, baina... Bipok. Bea, ze? Ez, arrazelizatuaren horrek. Claro, ni mezu goien gehiengoa, adibidez, ni asko metitute Euskal Herriko emakume arrazelizatuen zareko jendea, artista mundialak, oiek diskurso... Batez ere, agurra emate dute eskerezkuin. Baina batez ere, zuk esan bezala, emakume feminista txurien, gertuen dazkatenak oie direlako. Bai. Orduan kritika, pues, asko bideratzen dute gertuen dazkasuna, eta agian, pues, berak. Bai, adibidez, esaten zuen gauzetako zen, bueno, gauza kurioso asko esaten zituen, baina adibidez, zu jartu zu irudi bat. Gizon, zuri, cis heteroak korbatekin, gela baten jarri. Beste gela baten, emakume zuriak etxako andreak, imaginatu, bi estereotipo horiek, ez? Eta beraiek ez dakit zer dan, ez dakit bi pojentea, ez dakit beltzak, ez dakit emakume beltzak, baina eremu seguruagoa da gizonena, emakumena baino. Hola sentitzen dute. Joño. Sentitzen dute milioiko pertsonako kolektibo horrek. Nik ez dakit zeinen izenean ebilen, baina bai gauza orokor bat zela. Ez zela bere mobide bat. Seguro gozatik. Gizonak igual joera gehiago daukagulako igual kritiken aurrean isilik edatzeko. Beraien kritiken aurrean. Gizonak isilik? Bai. Bueno. Bai, ez dakit. Beraien kritiken aurrean, ez dakit. Eta emakume zuriak, zela gizonengatik zapalduak dauden, biktima identitate horretatik eta pixkat biktimismotik bezala, reakzionatzeko joera hundiagoa... Agian ipatuzun, gela horietako danak eskerrekoak. Orduan agian bai. Bai, hor beste bat dago, hor dago beste bat. Eskerre eskuinbe badago beste joku bat dela. Erresagoa da boxekoekin hitz egitea, eskerreko jentearekin hitz egitea baino. Boxeko gauza garbi ditu. Eta orduan garbi hitz egiten du. Eskerreko jentea komplexua gara. Zati pentsatzen dugu... Baina ez ditu garbi esan nahi. Bai, igual ideologikoki modu bat lerrokatzen gara, baina gero energetikoki osela daukagun gorpuztuta movida, eta erlazionatzeko modua guztiz arrazista da. Orduan askoz komplexua zentzu hortan. Orduan, klaro, hemen guretako progrenak direnak, hau da, eskerra, edo emakume feministak, edo euskaldunak inkluso, euskaldunekin behazko sartu zen, beak ematen zion guzti horreri buelta. Pues a ver, no le ematen diogu buelta honi. Es que zera guarnaztu din berda, oza... Hau da, udazkeneko horbela bezala, erori egiten da, eta utzi egin berze erotzen, eta gero humusa egiten da. Humusa. Falafelakin. Eta zetorren, Australian ginen. People of Colors en lurraldean. Bai, nik usto desbiatu indotela tema, ez? Dena da bat. Dena hori da, bipop. Dena, bipop asko dengo ya. Baina buruan sartu nahiz, parentesi baten geho pentsatut. Bipop ez da Korean popa edo musika hori? K-pop. Nola? K-pop. K-pop. K-pop de llano. Bai, Lorleta. Osa, utzi dugu bidearia. A ber, Lorleta, gazteiztarra zeinak bidali digu, 3 foliotako mezu bat. 3 horrek zitu mezu bat. Australian dago, bizikletan. Momentuz. Eta ez egu aipatu zer esan du, no? Ze ondo deskubritutua podcasta. Vale, artean guria, eta tope da gola, eta horregatik 1000 esker, kilometros pergarri, eta aldapa goretan laguntzea batik. Beste komunike batzutan ematen ez dituzten berriak emateagatik ere eskerrak. Ostra, hor sentitzen ez zerbitzu sozial ematen gabitza bezala. Hori ere gero aipatzen dugu, bai. Divulgazio eta prentsa rosako programa dela esaten duzue, baina oraindik ez dugu hitz egin poligamiari buruz. Ez dugu hitz egin? Eta gustora entzungo lukela. Bai? Poligamiari buruz. Osa, dauka, beak nahi du entzun, 3 tipok zaukagun esateko poligamiari buruz. Hortaz ere hitzaten dugu. Eta beranduri dago gionez, apirila 7 eskatuta dagoela izar ordezkatuko duenik ez duzulako tupatako. Berandumen emakume estrizko bat gehiago
gehiago bali daude, baina bat beharrezkoa da ikuspegi feminista presente goteko. Bale, nahi du ikuspegi feminista, ez? Beraz? Ez du, bipok ikuspegia behi berdin zaio. Bueno, ez dakit ezagutzen duen. Ja, oia bai. Orduan agien itzimen barko dugu, izar etorri arte. Feminismoaz? Poligamia zitzeteko. Nola... Bueno, bestela torrek egin dezake monografiko bat. Vale, venga, torre. Asterako preparauko ez. Ez, ba, improvisatengo. Asi galderdu. Zu poligamoa? Ez. Zu poligamoa inoiz izan zara? Ez. Zu ideologiko... Poligamia eta polimaitasunaren artean? Ni naiz galderak egiten da bilen ador. Vale. Zu mugatu erantuta. Ideologikoki... ze ningu... A ver, ze zandu, zein da terminoa? Poligamia. Poligamia? Gamia. Vale. Poligamiaren alde zaude ideologikoki? Nahiz zuk ez praktikatu? Erantzun guztia, ezekin hasi edo bukatu dira. Ez bai edo ez eta bai ez da oraindik egon. Ez da egon. Gente poligamoarekiko empatia o simpatia sentitzen duzu? Horrekin ja guztia entzun du. Ez bataz bestia, ez? Ezken bihitzak ez ditu lertu. Empatiaren ez entenditu. Simpatia batzuk. Vale, bueno, pues hori, hortaz sakonki itzait urbileko ezakit. Ematen dizkigu referentzia batzuk abiatzeko eztabaidatori. Bai, hori da. Baina guardeko ditut... Baina referentziak ezian izenabizenak, osea, autoreak eta... Hori da. Idea, claro. Danala, tema honen inguruan, sakonki ez hitz egitea, ja, da, osea, sakonki mezu bat gabitzezaten. Ez gaela gai sakonki hitz egiteko. Hori da bastante sakona. Prestatu barik. Prestatu barik. Baina, dena dela... Zailo guzti hauetan erakusten dugunez. Baina, poligamia zer da? Poligamia, pertsona batek, ez dakizen bat bikote edukitzea? Baina bikote formala, osea... Bikote? Ja, bikotez. Senarremaz, osea... Polikote. Ezkontzaren sartzen da hor? Ezkontza? Ez dut uste hori dela formalismo bat, ez? Hori da, horregatik, formalismo mailarik badago hor poligamiaren barruan? Bai, osea, mundu gara... Guk ezagutu dugun poligamiarik ezagunena da, gizonak emakumekiko. Gizon batek emakume askorekin. Baina kentzen badu generen aldagai gezurretako hori, pues imaginatzen dut. Poliginia eta poliandria, bi da duda, ez? Eta poliginia eta poliandria, segun gizonak emakume asko, edo emakume batek gizon asko. Biak existitzen dira, kulturalki. Naizta, igual gehien dauena, izan gizonak emakume asko. Etikoa. Vale, horren inguruan nahi dut egin? Dorletak? Dorleta? Bai, dorletako. Horren inguruan nahi duzu? Guk horri guzitzeitea. Joderri. Bai, izar datorrenean, nik uste. Bueno, pues ara eskerrak. Bueno, pues urrengo puntua zein da. Izar lasai hartu, behar duzun denbora guztia hartu. Hemen userrek beukiko zer esan, Beitu, urrengo erakutziko, nik ezagutu nuen horren inguru. Azken datua, hau, emai gainean jarri arte dorletak, poligamia hitzarekin lotutako azken albizten bizitzen izan zen Senegalen, nirekin etorri zen lagun baten aita, Senegaldarra, sana, hegoaldeko eta beraz katolikoa, baina gero iparraldera joan zen enan gehiengoa musulmana zenean, asko ez diote uko egiten beraien erlijioari, nahiz da aldatzen dian zonaldez, baina honek ezagutu zunean, ezekilako musulmanek poligamiarako eskubidea zekatela, gizonek, noski, pues esan zuen, ni realekoa zertako izango naiz, ni aletikikoa. Eta esan zuen, agur katolizismoa, kaizo musulmanismoa. Bai, zuk ezagutu zenuen, hori? Bere zenemea. Ben semea. Eta praktikatzearekin zion, noski. Gero, islamaren gainerako arau guztiak, esango nuke, parte handi bat ez zutela betetzen. Nik aurrekoan... Islama la karta. Musulman batzuk, elkarrizketan, eta errepente, bai, txakoli bat hartzea, noa, ez da gizet, baina, zu ez da musulman, eta orduan alkohola, eta, ni musulmana, baina alkohola eraten dut, baina, eske, gauza asko okerragoak sartzen dituzte musulmanek, gero alkohola ez dituztenak eraten. Ni musulmana naiz, ez dut alkohola eraten, baina gero, igual, beste adibidez, ISISeko jentea, estatu islamiko jentea, gerran ibiltzen oso sartu da horrek ematen dira, ez? Ematen dira. Bai, horrek gogor ematen dira, baina, klaro, berez koherentea zabitzezaten zure erlijioarekin. Gero alkohola ez duzu eraten, igual zartzen duzu euskalo zer. Igual, eskestak han espitua dago, eskestak. Hostia.
ez dakit. Anfeta, ISIS... Baina bai, honek kurduek eta esate dute oso drogatuta joaten zirela gerrara, eta aldi beren oso erresa zela beraiei irabaztea. Ja. Zatik, zehozen jota drogatuta, entrenamentu gutxikin, eta orduan pin-pam-pun... Ja, oso... Igual, batalla baten, igual imaginau, hola, aleitzera esango du, baina 200 kurdu eta 300 ISIS. Kurduek paliza. Bai, 200 zilean. Bai, paliza. Igual 3 aldiz gehiago eta paliza. Eta dena anfetagatik? Ez, gero entrenamentu gutxi, eta gero perfil oso diferentea, eta bai, bueno, oso... Claro. Bai. Eta kurdo dira askoz disiplinatuagoak. Bai. Eta Oie, poken barruan daude? Bi poken barruan? Poken, bai. Pok. Bai, bueno. Ulertzen dut ez. Baina kontuzatik, testungoen arabera, gu ere sartu gaizke poken barruan. Ni zanda nago pok. Indigenous? Bai. Indigenous ez, color. Ez. Colored, zuria izan da, fizikoki zuria, baina ni Irlanda joan nintzen hilabete, antolatzen ziren, hau esan da nago igual? Ez, baina, bueno, bai. Antolatzen ziren taldeak, irteten ziren kalera, bateekin eta barrekin eta guri emateko segu ginen latinoak. Claro, es que Irlandan edozin da pok. Te digo. Ja, bai ez? Ja, ez da hit, bai. Bai, eta orduan, realitatea zen, ni han, ne harrapatzen bazidaten, eta orduan, mesua iristen zen, urten dira guri ematea datoz, eta dano joan behar ginen gure etxeta, bestela, ez da hit. Ja, hori ere bitu, hori dorletarekin berriro lotuz. Claro, askotan galdetzen dute zer den, where are you from? Hai. Eta bere erantzuna oso ezaguna intzitean, eta agien horrekin lotuta zentzua du. Seguri, ez dakizu gertatu zaizu, euskera berbetan ez dakit munduko ez dakize puntatan, eta gero bat ematu bildu, eta where are you from? Pues uste genuen, espainola edo italiarrak, bateze italiarrarena. Askotan esan diatelako. Zer? Zer euskera zentzutan? Euskera zentzun da. Ostia, eta alare, italiarra. Tonoa eta hola. Izango da fizikoki. Bai. Bai, igual pixan. Eta gero bai hor daude, bai fonetika. Izazte hola, eta esango teori, espainera ez da izango. Porque beste ezagutuko ztu, nagian, pues orduan horren antzeko beste zerbait, imaginatu logika hori izango dela. Pues berari ere hori izaten diote Australian. Bai, askok. Ni horiten Eskozian egon ginean behin, alako egora batean, eta gu euskera, etorri zitzaigun andaluziar bat, eta, hombre, españoles? Eta, no, vascos. Bueno, pues que os aproveche. Eta gur. Eta juntan. Bueno, pues hori baina leku gehiago. Eta gauza guztiak konta bizkizu dorletak? Eta gehiago, eta guri, eta zuri gari. Baina zuk ez da zuriako. Bai, leitu dut, baina nik ere neko diagonalki hasik YouTubeko bideoak bezala leitu dut. Eta beste bada, jaso dituen erantzunen artean, harrigarrienak ere, galdera horri, where are you from, eta hori dena. Eta, bai, ezagutzen dut Basque Country, asko gustatzen zait, Basque pastela cheesecake. Gazta... Gazta tarta. Tartakisoa. Basque cheesecake. Baina esaten da horrez, famosillo ematek edo... Egia da zozer eskapatzen nahi zaigula. Zain dela gutxi lagun batzuk egon dira Pragan. Nun? Pragan. Bial zizkiun gotxap ez daula argazki batzuk, eta leku askotan zegoela, bokata Chicken Bilbao. Eta menu, bas menu, eta alako mobidak. Eta gertzen zen, bizardun bat txapel gorri batekin, pizka potolito, surf taula batzuko inguruan kartelean, eta atxean, tipo kontxa, kostalde eta mendia pizkate nahaztuta, eta ero chicken bokata bat. Osea, asko bokata bota bat. Baina, bas menu. Hor dago gure kulturaren merkantilizazioa? Bai, baina ez dakit nondik ate duten, osea, da, ez? Ja eskutatik junda, ez? Laizte bengo da keba Bilbao, Bai. Takit? Bai, hau geota gehiago turistifikatu, hemendik kanpora be, simbolikoki pixu handiago hartzen dut, orduan erabili egiten da, ez? Merkaturen baitan. Hori da, eta gai honi buruz gehiago jakin nahi izan ezkeo, badakizu argiaren liburua, turismoa, desaskondera bidai. Por cierto, claro, hortizi joan, eta zema balio dut, anon ez daiteke? Ama boste euro. Eta zuza produktoria. Baina benetan zuza la produktoria. Eta zuzendaritzako kidea. Boa. Baina eskolako zenbakiak eta buruz ikastea, komplikatu da, etxo.
Hostia. Iola argia ez du aurre atarako, Amabost euro. Nik ez dut irakurri, baina basurdo, potamo. Oso segur interesgarri zengo dela. Eta, ez dezagun turismoaren sama guztia dorletaren gain utzi. Ez. Ze, ekintzak ere egite ditu, beri txikia. Adibidez, galdetzen diotenean Euskal Herria buruz, eta beria, bueno, pues, nolako adentari guztia, berak erantzuten die, oporretan joateko ez dela soleku interesgarria. Madrilen eta Parisen, asko seguraldeo behar egiten duela, eta interesgarria dela, Donosti edo Gaztelu Gatxeko gauza baino. Ja. Jendea usatzen ondo. Bai, bertako turismoaren desaskundearekin koherenteki, eta Madrileko eta PSeko turismoarekin askundearekin koherenteki. Karo, gorrototik, nik hor konektatu dut, ez? Madrid eta Parisekeko gorrototik, pues behiatzen izkio gor, nahi ditu gontzeak. Gero, Madrid eta Parisko jende ona, baldin badago. Ni Madrien batzuk ezagutzen ditut. Bai, ez? Ja, ez da Madrid foboa, baina. Fobo? O FOMO? FOMO, zer da FOMO. FOMO? Fear of Missing out. Hostia, nuen pentsatzen horraino bitxiko ez nuen ematen, Baina hori adimen kolektiboa, Gauza kolektiboan beste nivelatzuta izteko gai, Aka. Hori bai izan dela, bueno, finalean Adimen kolektiboa. Ol? Zer? Aka pesan duzu. Ez, Aka. Adimen artifiziala baldin bada AA, gurea da Aka. Vale. Aka, vale. Adimen kolektiboa. Bai. Eta gero, ja dorletaren arloa izteko, galdera batzu dazka zuretzako, Kevin. Azteko Ezekiela, Aimar eta Kevinen arteko erlazioa zintzan. Vale. Pertsona ezberdina ziela. Ja. Harik eta argian gure plaza eskaini egin izun arte. Eskerrik asko. Eta Kevin agertu beharren Aimar agertu zen. Bai. Orduan esan zuen, hostia, pues ez dira berdinak. Eta pertsona bera. Eta, gero, pues, ez dakit zure, 200.000 ikastarrietako baten inguruko galdera ditula. Beraz, mesedez, bidali Kevini, eta gero, por supuesto... Zer nahi du, privilegio txuria landu, ez da? Bueno, edo amendik konpartitu. Ez ditu aipatzen galderak? Ez. Nik esan diot, erantzun diot inmeiz, ez den guk podcast bagara. Beraz, idazten, ez dakigu. Guk erantzun goizugu, audioz. Orduan, galdera nik uste justu nahi izango zela, hemen gainean, hemen bertan argitzea. Zela? Berak bidaltzea galdera zuri, eta gero komentatu audioz. Vale, venga, va. Vale. Nire ustez, Euskal Herriari zor diogun arduragatik. Eta horra arte, nik uste dorleta hor jarrituko du, pedali ematen, ez dakite nonengo den, ekialdeko Timorera bidea, no? Ni imaginatzut... Zertara junda, turismo ez bisita. Oso galdera hona hori, Ez, sozialismo... Aipatzen du, sozialismoa... Zabaltzea munduan. Hori da. Sozialismoa zabaltzea. Sozialismoa egitea. Bueno, a ver, xumeki, pertsona batek nekez egin dezake horrelako proiektu unibertsal bat berak bakarrik, ez? Bera bakarrik. Bera bakarrik nekez. Baina berak. Txege bara. Incluso GKS-eko bat ez da gai bera bakarrik... Ja. Sozialismoa sortzeko... Ez da hasierako guru hori, ez? Nola zan? Hau, turismoana? Ez, GKS-eko burua. Burua? Ez da git? Bai. Ja, ez da kontrolatzen. Hostia. Kolitza, bera bakarri bai. Kolitza adibidez bai, kolitza bai. Kau, eske pertsona artean bedi diferentea da dukagun eragina. Claro. Bai. Hori mundura teatzen denean, mugimendu sozialista indartu iten da. Bai, hori hola. Bizikletan ibiltzen da. Zein? Kolitza. Ez du denborarik izango, Horte pentsalariak hor... Nesta ez da harik eta txarra pentsatzeko, ez? Zu horko friki gisa, ez? Hoi izan da, bai. Ez fuerten pentsalarien taldekoa, zaten ez ziklista. Eta zuk zela justifikatzen duzu zure bizikletan ibiltzeko grina? Sozialismoan izenean o bestela, beste modu bat? Anarkosindikalismoaren izenean. Hostia, bitu, horren inguruan, oso etorri zait oso ondo, zure komentai hau, bai. Aurrekoan greba egon zen ba, txai goratzen, greba bat egon zela, martxoan. Postras. Greba bat egon zen. Ez ema gauza ondien. Ba, ez gauza asko ondien. Porrak, ez dugu porrez itzegin, Martxoaren 27, ez dugu itzegin. 30 gatu genuen. Bai, hori aurretik itzegin nuen, baina post uste dezetz. Post ez, Bueno, uste Bueno, berdin du, zer. Hori egon zen manifa, Iruñan,
eta EHKS eta CNT eta CGT dira anarko-sindikalistak. Horan, nola izateko komunistak eta anarkistak bat egin zuten manifan. Hori, atentzio daitu ziren, batez, indala egun urte, hemen segitzatelako duren artean, hiltzen. Zeintzuk? Batez komunistak hor egin zuten anarkistan kontra. Bi horiek. Ez dudala nahi konparatu EHKS orduko komunismoarekin, zateka, bi gauza diferente dira, baina, ez, baina, pixkat hori espimarratzen nahi nuen, zergatik, morbosoa delako, bakarrik horregatik, osea, sin más. Claro, osea, zu konparatzen ezin, oin dela mende bateko giroarekin. Ez da, zerbait, hemen Espainiako gerra zibila... Hemen Espainiako gerra, mira, beto pok. Bueno, Espainiako gerra zibila, bizizan nuen. Mila batez nuen 56ko gerra esan, barra ez? Claro, no te jode, baina izu... Baina zu landuta zaudelako eta kasetak esan, eta... Hemen Espainiako gerra zibila edo Palestinako gerra, hori ere indigotela kritika. Ja. Pues kontu zibiligarra. A ver, ni gauza esan goizu, nontokoso gauza asko ikasitu eta gauza izan da, ez dela beldurra euki behar, utxak egitera. Vale. Utxak egin behar dira. Horrela ikasten dela. Ja. Orduan ni honator ikastera. Arrazoi. Eta Oskar. Oskar, ze? Oskar ere ikastera torri zen, eta bitu zen. Bai, bastante ikasi zuen gaina, Bai. Egia da, horregatik galdetu diazu haber entzun deten saioa. Eta ez duzu entzun. Ez, pues ja bai. Oskar etorri zen. Entzungo dut. Oskar etorri zen. Bai, agur eta hore, oso ondo Oskar. Kritika una, jasoitu. Hemendik kanpo? Entzun, bai? Jenteak feedback eman dizu? Joder, faxeak heldu zaizkigu. Bai? Vale. Ja. Lepo. Tipo guapoa, jantzia, oso ondo. Bai, gu baino guapoa. Nik uste zuzeneko emanaldiak egite dituguneako hori... Bai. Maten dio beste porte bat, ez? Ez que improvisatzen daki. Bai. Aktore jendea da la hostia. Improvisatzen dakiten amaitu, ja maitzen nahi garen ez. Eta ez dugu albisterik eman, eta, por supuesto, zer baldin bagala da, informazio zerbitzu bat. Da, narkoak dirua zuritzeko topatu dituzten bide berriak, nik ez nun... Hau ez nun ezagutzen nahian zuen, baina... Dirua zuritzeko bakizu, lortu dugu, nola bilakatu. Pokemonen kartak. Zer? Pokemonen kartak. Espainiako poliziak hori gertatu da Malagan. Lehen aldiz topatu du, edo atzeman du, kapitalak zuritze dituen talde kriminal bat, narkoak, bedein hizkuntzan, beren bezeroi, hola jartzen du albistean, beren bezeroi, bakizu, farlopa kiloka eroste ditu noie, pues claro, gero dirutza horrekin guztiarekin ze hostia ditezu. Ze kromokate dituzte? Narkokromoak ez, baina proposatu dira, kapoak, erosi Pokemonen kromoak, negozio... Osea, 5.000 milioi kromo? Ez da behar. Hori da, ez zaitut ikusten munduan zartuta. Bai, zu ez oso narkoa. Pokemon TGC. Bakizu zer diren TGC-ak? Ez. Trade... Bueno, bakarta batzuk... Bai, kromoak. Gure bizitako, pizkate badakapere gauza. Baina, kromoak. Pues total, hor erosteko, eta gero horrekin, pues gero berriro saldu, eta horrekin zoritzen duzu dirua. Gertatzen dena da, bildun bazale frikin mundu horretan, adibide txiki bat jartzeko, Pokemonen gaina Pikachu uste duzela, karta kromo bat, 13,5 milioitan saldu zuten, oindela pasaren urtean uste dut. Gaina ezaguna zen, porque jabeak saldu zuen, erosi zuena, edo saldu zuena, zan presinkatxeko borrokalari bat. Orduan David zerabiltzen? Logan Paul, edo Paul Logan. Baina hori... Hulk Hogan ez, hori hilda dago, por cierto. Bai, hori hilda. Ez dugula zera ipatu, gure Hulk Hogan handiari gure, baina, bueno. Hulk Hogan eda txuk Norris, guntzezki. Alegia, mundu hori, zezaguna bada izaigu ere, hor dirutza mugitzen dela. Eta kromo puta batek, pues, balio ditzazke... Baina, a ver, galdera tontoa, saltzaiari erosizion bere primo batek. Beste batek. Estela ze hostia balio du kromo batek. Dirua bakarra delako.
Bakarra zan. Bakarra daude, Pikachuren kromo... Edo berrogei mundu osoan, eta horako roioak. Pikachuren kromoa. Baina fisikoak dira, kromoa. Fisiko. Eta batzuk inkluso pizkaia, kurratu bagoak, eta roi hori. Kromo horrek dabiltzen hainbaten diruaren ekibalente moan, ez? Beraien moneta propioa bezala, balioa daukate kuantitatiboa aldala trukatu eurotan. Zentzu hortan dirua da. 4 gramo 2 Pikachu. Kilo bat, 2 Pikachu eta botere Pikachu metamorfosis. Nola ditzaion. Ez da txarra, ez? Farlopa kilori deitzeko Pikachu eman. Ez? Bulbasur. Buah. Ja, hori izango aia moztua. Venga, beste Pokemon maten izena? Raichu. Raichu, baina hori da evoluzioa. Ez dut inoiz ikusi. Kuakua, ez dago pato bat hortik. Kuakua, seguro ditzen dela kuakua Pokemon. Pichu da Pikachuren desevoluzioa. Aurreko, bai, Pichu da. Ostia, Pichu mina, Pichu eta Pikachu. Pues ya está. Bai, ya está, perfecto. Pichu. Bai, Snorlax. Snorlax lo egiten du. Bai, hori da. Eta zurrunkak. Snor. No son do. Bueno, pues informazioa emanda jendeari gure entzulei, pues negozio bide berri batzuk irekita. Honetaz ere desente dakien bati... Hau txaman eta gurtuko garete. Bai, Xabier Silveira. Kusuzu, Xabier Silveira. Ez dakit lotura honola heldu da, baina ondo borobilduta. Borobilduta, bera ez oso borobiltzalea, ez? Lurra. Baina, bueno, ze xanto. Neko karratua dela, ez? Neko laukia, Laura. Bueno, txiltxoko, ezagutzen bazuten, Silveirarekin egin du kolaborazio dat, eta ditzen da, ez naiz hain gaizki egon. Eta, pues, berandu egur esateko, neko duke eruditu zaigo. Osondo. Hala, apa. Ezan nuntxa kalakariok. Bazen Aimar. Bada solasgai ametsak dituen jendea. Badire ideiez mintzo direnak ere. Gertatutakoaz aritzen direnak ere badaude. Baina batzuk, tartean zuk, bertze jendeaz nahiago duzu egin solas. Zuen buruaz aritzeko etzareteako kapaz. Ez ote zarete sekula trenetik martxan erori. Ni bai, behin, baina zutitu eta bueltan naiz. Ez naiz zain gaizki egon, eta zilegi bekit erratea, zuek ez zaudete hain ongi. Ez altzareten sekulan trenetik martxan erori. Ni bai behin eta geroztik entzun duten bat histori. Batzuk eskondu ninduten bestentzat negon hil zorin. Itzak bala direnean zurrumurruak iobin. Itzak bala direnean zigarran rola gustuko zaio amaika erorin. Beren bizitzan aspertzeaz ohituta egonik. Ni ez naiz hain gaizki egon zuek ez zaudete hain ongi. Ni ez naiz hain gaizki